Hogeita bost urte elkartea ireki zutenei, elkarte hau Rosene sortzea erabaki zutenei, eta horien artean ba, Javi Gereka ba, duela urte eta zerbait gizitaeguna. Proiektu berriaren jarraituz eta bere duela hogeita bost urte hasitako bidean, ba, gaur beste pausu bat emango dugu, duela bost urtetik edo itxita eduki egun taberna berirekitzea tokatzen da gaur. Egun potgarria, Barruma proiektuak aurrera garraiela erakusten duena, eta esan bestela, duela hogeita bost urte hasitako proiektua, Ros eraldatzekoa eta alde egun heinean, ba, Euskal Herriaren alde zehote egiteko proiektu hori, ezkertian eta bertaleon bilgune osatzekoa, ba, gaur beste pausu batekin ba, aurrera jarraituko dugu. Ez da ezterren hasiera, ez da ezterren bukaera, beste pausua esterik gabe, eta ba, izan nahi duena autokarren artean bilgune bat, azken aldian galduta geneukan bilgune bat berriro berreskuratzeko, eta ba, sare hori ehuntzen segitzeko, etorkizunan ere borrokan segitzeko, eta ezkertiak eta bertzaleo aurrera jarraitu ezagun eta lanean jarraitu ezagun. Beraz, besterik gabe, ba, gomendatzen dute gaur eta etorkizunan ere bertaratzeko, proiektu berria berre ondo ateatzen den, eta eskerrik asko, eta bapa. Ondo,